igual egunien zier gehiago, onja apurtxuete probetan gauzelez da kalmeta apurtxuete. Urduri barik gauza asko izan diez, azkenengo hilabete hauetan, eta gauz orain soltetako goguekaz, ezta? Dena batera, bitizko berria, bideoklipan grabaketie, aurkezpena, kontzertue, orduen buruek, mulo itzen da gauzak. Bira bakotxa izetin da, berez ize, ezta? Generalien, honek itxuri hona dago eta gaur hasiko gara bideekin. Beti saiatzen gara, kontzertu bira bakoitza izeten zehozer berezia harinakoa handik bereizteko eta jenteari zerbait berri eskaintzeko. Bueno, azokan beti esperantzi beti izaten da diskoa saltzi eta harrera hona ukitzi eta kritika honak ukitzi, ezta? Nik espero eta azokan apurbet pelote izoneko du, baina euskal artista guztiek ondo saltzietan ukitzi oportunidadie, jentien aldetik, ez bakarrik betiko taldie, baizik eta beste talde txikizek edo ez salmenta inona dekesenak euren lana itxen segidoari izeteko asko saldu dezela eta jentiek euren babesa emon deitziela, espero dut. Gogotzu hasiko gara, gaur gogoa dugu joateko, Santanara joateko eta gero datorzenak eiteko, bai, ezta? Gaur jente asko geratu da sarrera barik eta hurrengo kontzertu izango da abenduako 29 Santanaretoan Bilbon boluetan, da espero dugu bertara etortzie. Ondo paseko dabe. Urreratu, zelan ambiente hona gongo da, gure gototxua gongo gara eta disfrute bengo. Berrogei urte dekoz, baina gaur estrenatuko dut, bai. Zema garren urtekoa da hori, gaizka? 72! 72 garren urteko da, bai. Baketxu bete rock and rolldeko horregan nien. Goguekaz, egurre moteko. Zure bulerrak nirean opari Gatzalako hartua proposa Nungo goa, anzangoa Eskuek oskizotza zuten Bizotza Zuten momentu bako txien, pausu bako txien Askatasuniren bizi nazti Zuretzat gara sokala hauen moztiken Neuretzako da Neuretzako Momentu bako txien, pausu bako txien Nahi dola moduen bizi nazti
Ondo, atzo gogor, gaineru. Eta berandu arte, eta geurre xerditek, goxien, ostra, eta trago batzuk hartu de kontzertu eta hori. Da, bueno, giro nago esan da, ondo pasagoen duen. Oine, hau bierra da eta ja beste guzoa da. Atzoko katxondeo eta hau ja zerizotxo da.